honetan Gernikan hartutako akordioa hartzen dugu oinarri bezala eta bere puntuak betetzen joatea iruditzen zaigu egokiena. Orduan, batetik, etaren armak isildu dira eta orain beharrezkoa ikusten dugu estatuak mantentzen dituenak ere isiltzen joatea. Horren aritik, orduan, batetik aukera guztiak defenditzu ahal izatea eta hortarako partiduen legea desgestatzea beharrezko ikusten dugu. Eta bestetik baita, arrazoi politikoegatik eta dauden jasarpen eta detentzio eta abar guzti horiek baita etetzen joatea. Beste puntu bat garrantzitsua baita espetxe politika izango litzateke. Konfrontaziorako bide bezala erabili da eta hori aldatu beharra dago goiti behera. Hasteko legeak dioena betetzea, dispersioarekin bukatzea, geixori daudenak kaleratzea, epaiteketa jardun politikoagatik zera daukatenak, kondena daukatenak absolbitzea, zain daudenak jardun politikoagatik libre ustea baita eta pareo doktrina bera atzera botatzea. Beraz, espetxe politika izango litzateke beste esparru garrantzitsu bat. Bestalde baita eta memoriari eta zeraren ondorioei begira, biktima guztiak, motivazio politikoagatik biktima sufritzu duten guztien, egia, justizia eta rekonozimentua bilatzen dugu. Eta bide horretan ere pausuak eman beharko direla eta beti ere begiratuz etorkizunera. Eta saiatuz bestearen lekuan jartzen eta min guztiak aitortzen eta errekonozitzen. Eta bestaldetik, beste puntu garrantzitsua izango litzateke, agente politikoek guztiek hitz egitea, elkarrizketa eta kontsentsuaren bitartez hitz egiten joatea eta euren elkarrizketa horien bitartez azken batean euskal herritarren esku usteko bertako geroa, geure erabakia hartu ahal izan dezagun.